2025 urtien gaztainoi gutxi geak eta jaku arientza inguruen. Lehen hau barrez, balixo handiku esan gaztaini. Esako eta joat, kriau egon da arbolia. Kriau como sueldo, a gaztaini izan arteko, ixi, kriau egin. Entzun dago nik da itxei. Joan lako egitxeu. Hemen arautzen be badau, bi partikular, terrenua partikularrak eta bestien terrenuen norbeen gaztainak. Eta eskitura barruen infinitia, Hoi ungio baxak. Gaztainoixe lur zail askon izena da. Bertan, gaztaini egon zan seinalie bala. Gaztaina batzukuin, kortan duk, baina ondazte manaka, balako zar banaka bat dugazek. Pinu isoinek kendu bintzua eta barrio pinu zarteak eta baina izena gaztaino iso. Ni neuk ekorden gaztainuik gure etxe inguruen, gaztaina banakak bai, zeien etxe inguruen, baina karo, azkenik hasi pinu hartien. Baina ni neuk ekordetan hola gaztainuixe, gaztainak, neuk bintzaten, txekat. Guri neon izen da gaztainuixe nire akordo guztien, da orduen ni txikitzen nintzela ia zarrak ziren. Deiketa jako terrenoi gaztainuixe deiketa. Die bietarearo izango die, berez gaztainuixe. Bazetan dana, oin urten da sartu dut, beste arbola klase batzuk eta doiez ondaketan. Mentautakuek eta danak apurke doiez ondaketan. Sartu di gaztaina barri batzuk, dau beste gaztainoi bat, baina basuen mendixek. Da adok, holan askontra baten pinuek eta esozena, bastante terreno. Undiko nanjasa gaztainak, baina ia ondaketan. Arbeko kurbaten da zen zelaizak, zelaizuri, hango izan da eusen gaztainak gurin. Bai, Mendiolan ere bada zirulau toki gaztainoi izateakoena, gaztaintxu eta bere garaian egon zien eta ondiokan gehatzen die banaka batzuko lan handuxe diena. Ni akordetan eixok txikitzen, azpiko hor gaztaino ere fate ditzen, isek, burdixe ze hartu, haite urtero urka abi oiru, ekartea betuen, zer bota agiaz, akordetanaz, perfectamente. Linean, da hori linean bekue. Geo gora dago beste zail bat, goiko linean zata jakuna. Eta gero haren onduen, zeien dauena, hori lugarrexe. Dana gaztaini izan? Ez, lugarrexen ez, baina linean bai. Lineanen bai. Intxuzian batze zinon gaztainak? Neureak orduen ez. Egongo ziren gaztainan batzuk pinu hartien, o ez dakit. Baina harintza etorri arte. Zan gaztaina? Ez. Geuken urta poton. Eta dauan, baina dau txitxa eta dauz ja, ez da Nazario, daudena galduta dau. Baina ez dauku beste ezer rolan. On barrio gaztainei plantaute? Bai, ez da inbesteko ikena. Baina haitxun gehiago ondio, baina gero galdu asman zituen, harik ondio aurru besti ipaino. Basur egote ziren, basurun gaztaino batzu, eta handik bate ziren, baina asko ez. Asko ez. Arben asko. Arban kriston eskapein, kriston piluek izan. Ondion Mendiolan, hiru bat gaztainoi gehaketan dira. Bat da usertekue, hor gure etxondu txien baino beherau, men errixondotik goatxuen, bastante ondion gaztaina, azena, geho beste bat dau txaena, han gure etxepari beste kaldetxotik, eta gero beste bat oinia saldute dauke, baina errixeku dauen, han etxezondo aldien. Etxezondo aldien, han bastante mandabiriti zoizela, bastante hautze txueu. Eta gurien bauzen baina gutxi. Da horregatik hor zelaitxo bat, zeba gauken elizonduen, da horri
bost gaztaine eta epinitia dauko, seguramente bost gaztaine izango ziren bere sasoi baten. Eta hortik eta gero beste banaka batzu auken nola zei, baina gaztainoek gurien ez dauen gauza hondik. Gehixen be, elixekotik erosi, ez da izze tratu itxez dauen, ekarte gehitxuen. Mendibitzun, nik ustot 6 gaztain arbola da zela, eta lehen hau behala izango zen, nire akordeu mentzez. Eta guk jatetxun gaztainak handitxik hartetxu. Aurten behartetxu hau, eta eirate. Guk ebantzaz, faten gare, eta topetan numako txuen bat bi, ja horretxo getxea doi, Bolinean bolinean asko bote zen. Batzak itxun pilue, eta holan zetan, holan jaixetzi nien eta atxabaltako neskatile mutiko danak laborren etortezi. Kuadrillak gaiko dizi ezazte ziren, eta bilurre eukin handik guk ikustingo dituela, eta sakon puntetik goitxiberan osteti ziren, batezin harrapetan, gurie eta gaikuei. Kuadrillak etortezien, Bai. Batzaldi pasetan, omek atzaldi pasetan, Gaztaina klase gutxi batzukin bakarrik akordetan ga, baina izen askoz gehiago zien. Nik entzun bat, atalue, bergamentue, horrei bisok bitzen bai. Beste batzuk entzun da baina ez da genego eratzen. Baina hemen pila gozan, Nik neuk entzun dakuek 10 bai. Zazoiaetan. Bai. Pasako oin, eta gaina hori ikusi txendo, oin daen zeakin. Oin da zenakin be, oin ni aurten nok ibili, baina hor goixen ikusten dinak bet da azberdina haitxu. Bat atxikitzu, beste ondixu, beste zea, da batzu punta zorrotza hauek, beste batzuk apala hauek, eta ikusten da garbi diela klase ezberdinak. Eta oin izenak ean horatza horreixo bai. Da, egari hori, tentaixen moguen, ez da hitzu inoke kasu egin bai guruten eta zehaitzen hauena, Mentaute ezarrin barik, eta luze itxezan da, holakotxe gaztaina klasie, zan hori, bai? Iguaixien zain, gaztaina jausten hasi zaitezen, eta leheneoko gaztaina horri, ixie botaten egunai, ixie gaztaini ebe deiketa utzien, ez da? Zehozatik. Gaztaine jateko bere zazoien batu eta zain jube egin birrizetezan. Animalixape guztoku daueta. Eta, moskolak hankiakin apuru bat apartu eta gero hartu eta jazte. Zestotxora sartu eta ja. Moskola esatutzezu, kanpoko herri? Kanpo bai, pikautzen den nahi. Gaztainan gora igota ibiltzen hau agiekin botaten. Baina generalien, itxezan goizamarrea igota goitxibera jo. Hola zea barik. Iotezan gora eta apuru bat aurrekaldeak kuei hortara jotezan nik gu bentzet olaitxe gauen. Eta nire aldamen nintazen bixen haitezan arbola batzutan igo eta beste batzutan lurretik botatea ona. Baina gaztaina ondo baten ibili, aldamenea fan, etorri astua atzetik eta astue sakutik gaztaina jaten. Ni motiko nintzen ez bieldu ninduen astu eketzeko, baina astu astakumia zauen, eta akordera zela astakumia joan ninduen mosuen eta hankazgora botat ninduela. Motikoen lana hori zeitezan, animaliza zailketie gaztainak ez ditzen jan lurrin da zenien. Honek Iñaki gauza bat esan dau, behorrek lana itxe zauela, ahi biek eta, baina pastoriek, justo aldrebez itxe zauen. Ilun tabarreako ara erutea itxen hauen alegintxue. Dik entzunte dago, dintxusiako Jose, bera itxeitek, gaztaina produzio ortozi garrata duguna. Ortozi. Kargau, ortozi. Eta artixek mendixen da edurre. Nabarkak bizkerra emoni dutzen, nizezi egiten bau jazteko. Nabarkak bizkerra nire jura etorri zara etxea. Hau hongo zituan persona, gaur bihorra baino kasku zendu. Batuta gero, gaztainiei
lurrien pilo-piluen iraun eraiten jakon negu guztien. Josainenien gebrie gero arditxu izan zana, haitxik esaten hauen gurkarak ekate ziela Moskolda guzti. Eta arditxu izan dana betete zan kastainakin. Ba, ez da izen bat gurkara, baina urtero bete itxezan, bai. Asko, kastaina asko ekarte zan. Guko itxuriek euken urtero kastainatan fateko 2 edo 3 egunetan agak hartu, kastaini jo agiaz, eta gure etxien kastaina asko guztetan da. Neure etxek kastainak urte guztien egunero jateitxu. Kongelau itxitxu, erosteitxu, 1 kilo ero urtien da, egunero jan. Gurin beheko txaoli, batu agi egin da, mordaza holan egurrezko ze bat egin pika guzitxo gorentxoan guanteik eta kristoi, eta mordaza bat egin batu, eta sartzen gitxuan txaolan, da txaola lurra nitzeban azpixen ezer lurrien, eta mantentzen zitxuan deputalda bat, honek ezaten dauna, gero jateitza zauen izartan, nire ipintxeko aztebukara goreana, jun, batu, Moskola kendu, eta eguantetan jun pila bat, baina hori nire zatutanak gutietan, Txaola barruen aterpeien, zantilatu eta txaoli formala, baina azpixen lurra, medadie, eta Moskolakin. Eta honek esan da, Moskolakin gero kahanduta joate zeina, pangakatzen zituen, baina ondo mantzatzen zituen. Xaguk eta betipe batzu jate dituen, baina problema barik. Orozko hemen gorbeen guruen kirikin jauzisek entzute zuen. Bueno, bazuen die arrizko eskortak, dan mordudaz ikusteko moruan, hola... ez dakit metro eta erdi altuerako ero, itxixe, eta hanpilak eta zituen. Gero, atakiero zarreri be itxiten neuen, horbela estapau, eta antxe pilak eta neuen. Aramaixon, gurien gaztaina betek egon izentxuk, da batzezitxuan asko holan Moskola eta guztik. Burdire, erotezitxuan leku bat pilatu, erotezitxuan tapau barik. Da gero, foen da, eskuberiaz, apartau Moskoletik, eta hartzeitxuan eguneako, ero asteako, ero dana gaztau barik, pilotik, baina tapau barik. Da batezitxuan, agiaz, da, sueltoien abe bai, foetezoan, burdixen, ero tratorien, foetezoan dana, piloa. Nire txini akorretanaz, 2 erartara gordeta zila gaztainak, desente zamarek artezien burdika, genoski. Saldu bai, etortezienak aliek etortezienak horik saldu ere itxezien lehengo irajan, eta bestiek ire pilo azpixen. Iriek ini pilue eta azpixen guekue, eta haren azpixen gortezan negu geixena. Baita ere kanpuen ere bai, baina kanpuen ni akorretanaz, erneten aztezila barruku baino lehen hau. Orduen, erneten aztezina, zeukien hain guztu hona eta jateko hain ondo ez. Orduan, 2 eratarako eskolakin, noski, xauek guberi otezien bai, jatu bai, ibiltezien hor, eta hartu, egunin gure egituenak hartu, txaeruen, garbitu, eta zabaltzeko egurrezko tenazantzeko batzukin zabaldu, eta arekin gero egozik, ero erreta, segun gure esan jantezana. Baina gordeteko ire pilo azpixen. Hori, leku askotan, baserri askotan, Maria Matxardi esateakon, asko hanketan nagoen emakumie. Eta berak ere urte nagoen batutie. Geixen, ite dituen piluek eta guk hiriekin tapeta dituen. Alde baten gaztainak eta beste alde baten, hori gure padaki bastante hotzazan, eta erromalatxak eta horreipe hiriekin dana tapeta dituen erromalatxi guk errekogi dutxe goben, oinzaz honetan, eta hiriekin tapeta dituen bisek, antzera. Apur bat arnazi hartu oso zer itxeko izango zen, nik pentsau itxeat. Gurien gaztaina asko ez toke batuk akoten, baina egotezu joan batzuk. Eta betik, otzak amoteo bi egotezu joan gordeta, eta bake freskuin etxean, oinutxuian ekuenan goizien, eta zuen hiri eta zuen da kontataren ondizia eta antxo egotezu joan handik. Karre betipe bizinak eta kehan dute, kastabartean degatezu joan. Etxerako baino gehiago eguenien, gaztaine saldu eitezan. Bai, etortezinak, kaskolbarik etortezinak, hasieran hori saltzeko edertu etortezien.
Nik amainarri bai entzunde, Santaia daukien hurbil eta Santaia da saltzeuen. Ez da? Ba, asko egongo zaran be. Gurien amaketa bezaldu genuen. Sakukak eruen, da gero ordizira, eta gero trenien rekadista bati, dolari Donostin saltze zituen. Sakukak, Atzo amakin egon nintzen, eta amak ezeusten, eurek kastainak, jargoin 75 urte, eurek saltze zituela 6 herrielien. 6 herrielien izango zala pesetas 1,50. Honen txuenak, lehenengo kupe galesteitxu hau, gero merkatu itxezila. Baina presio hori, bakitzu goin 75 urteero. Negu partien afaiten egunero jatezan gaztainie. Lehenengo gaztainie egozite jatezan, gerokuek erreta. Gaztainie nire tximentzet geixen bat gabeta jatezan, eta patatie be gaberako gixeu izetezan naiz de guerrexene jarlekin gauza bat. Eta hori gordini jateku noi barrez, hori nereko jauzezinak eta mendire ero noa ifateitzen potxikuen hartu eta fanala jan itxe dituen. Horre zeuen apartetan ibitzeik. Topeta sana, potxikoa eta fanaz jan. Baina asko, gerien amak eta bai, ilunka danetan gu izetexuan, baina egozitia. Eta bori, ne mutestan egozitia eta ni egozitia nitsuan gu izeten da, derri horrez jaten nitsuan da, ni egozitia oin zintxuet ikusi, bine... Nik erreta bai, baina egozitia txot guzti pegura. Egozi, asalate bai, bi eratara, Bai. Asaleta guztik. Aguru bitxeko, gero lan geixo, baina... Lehengoko asal gogorra ala bestie? Zein... Asala, bi asal dauko gaztainek. Bata gaineko gogorra, eta gero beste barrun daukena. Bixekin ala... Bixekin egozi, gero lan geixo duko dana apartetan, besti asal bakarra daukena zamur apartetan. Kolore zatarrakin urtete hauen. Haren ure, gaztaina ure bestela esaten dago, baina kolore oso tristi hauken. Kriston tinti botaten da. Horreatik. Bigun egoten da barrue, eta orduan dana esparze iruten da. Baina bestela gaztainie lehenengokoen zera. Eta gurien lehenengoko gaztainak asalak endu eta egozitek jatezien. Bai, lehenengoko biguneak oso bigunek izetezin da egozitek oso zamor, egozitek jatezin, bai. Egozi itxezien, domo santu dinu arte zuritut egozi. Da zuriketako espentzau, kutsilek eta hainekin zuriketezien. Eta nire zidania erreten egiteko, Sokitu zela da, lapikoka gaztainie, zuritu bihar egozteko. Bai, egozteko zuritu bihar. Bine fetxa bat egotezan, nik uste domo santuek. Ja erreten egiteko. Baina erreten egiteko den bizetezin kaskau. Bezla tiruei, deitezien, ustu. Bai. Errebentetan horien mamindanak urtetet ziren, da bueno, horren gaztainak janen bizien. Normalien gaztaini berde dauenien, askoz begeixau errebentetan dago. Ia behin simeldute dauenien, kasik koskepin baripe, gutxiago errebentetan dago. Eta hori gaztainak erreteko, eta zehaitzeko, danai beti kaskatxoat itxeakuen arnazi hartu ero zehain dixen. Bestela tiru itxen dauta. Hori da, bai. Bai. Nire mutikotako denpori da, akordu da, gaztaina erreten tiro baten. Bai. Baina orduan ez geuen bairik egiten. Ez, hasiera baten ez gero berandu segitzeko. Jodia tiro epesto zentzuten, ingeteaz, ezeteaz. Oin, gaztaina egozisek apur bat, lehenengoko ondo bigarrena tira, baina bosgarrena guen zerbait erateko bizteten da, Baina batu barri sartzen batzu sartanien, gehaketan du inguru dana be, jota dana, zatitu iten dituk, jota gut tirue, eta gehatu gauztuta dana. Baina gauztuta eta lurrien be ikusten da bueltaka da joela, jota dana. Bai, hartali letxe jota lur dana baltzetuta. Jota irin juta gaketetu danak.
Horregaitxik beti gaztaini zikatu inbio apur bat zartan zartu baino deno. Batute, bat, bi, hola. Geixo. A ber, da hori gatza zuk izan duzune, ez da baina guk tamborinea, o sartanea, erreteko zehen gitune apurtxoa bedokte zanein, botate gutzen olako apur bat, eskuka bat gatzero, berta botate gutzen, ez da zeetako izango zen, ez da baina hori oituri gauken guk. Da molinitik atate zirenien, sakusar batea bota gainea, eta gatzez bastante untau. Eta gero sakuekin berriro tapau, eta apurketa modu egin, gatza nahaztu den zeien. Eta bastante alegria lik detuk. Jateko garaixen, bizi-bizi lik detuk. Gaztaina oso gozua liktan doko. Eta importanti zapaldu itie errebentau zauenak ondiokan errebentau izen. Bate eskuetan eta hauen ere errebentaute dago gaztaini eta behixi desente zamarren je. Baina bai, horratara eta hankakin ondo zapaldu errebentau bideonak errebentau izen lehen bailen. Eta hotzara honi zela daikete utzezu? Basauken izena, baina nazako. Nire akordue da kunixie. Kunetxia, nek entzun dauket, kunetxia. Ba, holako zesto bat deiketa jakona. Holako zesto bati. Bai. Hola, güey. Bai, hola, kuadraue baino erredondo edo hola, por bat. Bai, kunetxia. Guk kunetu egitako zen, horri. Eta horrek zan dago moruen, obalau tipo hortaku, ez oso sakona. Eta, bueno, asiatataz joan. Lehengo, erreten ebitzela, ataki zabaldu eta irulau eta probetako ikusteko. Bai. Erreta gauzen ez. Eta, gero, getxea erreta gauzen, ja, eta. Guk, masuak jota egituan. Horrek zan da errebentako, batzuk errebentako bai zela egotezien, masuak dana jo, gerazanak entzeko, zanborra, jagateko zanborra bizitezua. Ikuñuti edukat, hausku eta piguli jeutzak. Atzea eta gazta jo, eta mutu dukitu masagia, errebentzatu txasetako, txo pronto sekulo. Kataie goitxi beraino eta galatzu alieta zana, baina goixen barra bat. Hori dok, eta gero kataiaz altura. Eta itxe jakoan mantenimentu porque han, ke asko fate zoan, labako beru behan digora jote joan, tximnisa berdin izate zoan, gurien bentzet. Da uste joat, nik ikusi duten lekuetan be, hola seguela. Bai, ni txikitan akorretan az, zua juen lehen esan duzun bezala gaztainak errete ziren eta aldamenien abarrak eta egurrik ote ziren erreteko eta mutikuekan jarrite eta haitxe barrez kontu bezaten leheneko kontu mordue familien ondiokaban kontu batzuk jarraitzea hona eta geixen bat harritzen ginuena zen, aste zila eta molinen olako txispa txikitxo batzu bezala alde batea zabaldu, zerrau, gixau, gutxiau, eta prentueta gutzen nahi, aberzat izan, hori Koreako gerri, hor gerran jabitzek eta Koreako gerri, justo garai hartan zan Koreako gerri eta hori konteta euskun. Gelatzuen, epintxesan danbolinen hori zea, hor epintxesan danboline, hori da. Hori gutxi gura bera, txarrik aldai eostezan zeien. Antxe, zuein eta antxe, pra. Danbolinen hori ze hori pini. Hori. Hori goiko ze hori. Holan. Holan. Eta gero, bueltak emon. Vale. Bai. Eguneroko jatordu izen bazan be, Irak urtiotan gaztainarriek jatie domu santuekin lotzen dugu. Nik neuk umetako lan akordue, betik domu santuek, eta ez geuri inerretizielako espazia elixon duen. Eta gero, Don Simonek bezpeetan olatak partiute zituela. Horrek usabixok lotute jauka duruen. Olatak eta elixondoko gaztainie. Gero lan zapatakajan gordez, momentuen janez gituenak, eta aztien zier, toka hori enan aldiko bat, bi, azte guztirako gaztaini zuitute. Baina zehatik zan elixondun da ez gurien,
nik Peruen eta Josakinena be lotute jaukate horrean. Bai, Elizondu lehen ezagok ez da, normala, alde batik abarie, eta beste aldetik entre Jose Joakinen eta gu, praktikamente oin harintza dana, baina bastante jente egitxe bertan gazan. Eta orduen dano gaztiek, eta bueno, kriston kuadrilie, eta bueno, bai, egazi duko. Orduen praktikamente udazkinin azitxa isega ona inguru arte, ba, azte bukaenetan. Nomeketan, aizetan zango zeoi. Eta bari, por supuesto, participe. Bai, olatak, emute zituen, bai, oizkuk eta bestelak bai, Bueno, eske olatak, mendiola mentzet, batzezien, domosamtu egunien, mesa denporan emuteakon, eta gero mutikuei emuteuzkun abariek. Olatie, olako ogi forma konkreto, iruki antzeko forma daukena. Neu ekortan, baina hone maikramenek esate justek, gurien gaztaina garrate nien, beti ilunkan esatezuan, eta orduen gaztaina jateko ez zara errezetan. Lehenengo gaztaina jate ziren, eta gero janbizana jate zan. Sopiero, saldiero, porbataka gureana. Baina lehenengo gaztainak eta errezau barik. Horreko zeak igual zeo zer bauko, ze ikusi zer, guri irblazit ezan. Ba, igual hori zingo zan, Normaleko errezuen ordez gaztaini ejan, Lehenengo gaztaini eta gero errezau gainetiko jatek zan. Gaztaini herriek lehenengo. Ni hori akordetanaz. Hau uste dauz ez, baina ni ondo akordetanaz. Horre, mendiola mentzet petzeta bat, jenti orduntxe, jente desente junteta zala eta higinio eta olaketxo batzuk hazi, jentian apur bat tertulixi indixin. Beste misino ondirik ez da honeko. Ni jundan dago aiaz damaz, urte askotan, mendiola kastaina jaten dut. Lehenengo kanposantu errezizio errezetan, eta gero kastaina zardagoak. Elizpegi. Da higineok erreta. Da batu berak itxe zituen, ez da? Bai. Hori gatzen da, zezo. Gaztaina arbolien egurrek erretze txipartatzu edauko. Baina, egokixe da eraikin, hotzara, aulki ipurdi, erlateixek eta iteko. Lehenako gaztaina zaharrak, akik erdixa dana ueku eta gero bakarrik buelti bakarrik itxekuek. Bagi, eta gu gortza holondotik ekarri itxuan ebendala jaurtiek, hori bat eta amarrik gore zen betxu. Eta ote itxuz tiro batzuk eta nobera diruketako mogun, zutan, zutea sartu, baina pin-pon gaztainarrik eta txiko zebez konpauta. Tiru, baina zeixuek, Eta gu duzu konpro, onduko olako gerrixen mordo jazak orgoixan. Horre, petze zenbat urte doizien, onduan bizi jazak, Ozeak. A ber, izan duzu gaztaina, baina zahatzape, zueiteak guen itxentu, baina txinperta eta tiro pilo bat. Niko batzen agura etxepe, hotzak eta etxeitxuan, da zilape bai, da tximixak. Ebagi horrek, bagiz, zera, otetutzi ipurritxik zeak, haik ebagi, da uretan da sartu eta horre maneta etxon bai, batzen honi. Gero bastoipe bai, eta bastoipe bai hartu bertan doblau, gero lotuta ipini, eta formia gehatze zuan zein ja, amoldeuta. Eta gortan honi, bastoik eta zeak egin ja. Urbentik, zureketa zienien, arregla konponketako zera itxetzen, ipurdi barraxek. Zerak sartu lehenengo zendu hauek eta gero txemintxekin zendu etxeutzen. Bestela, hotzarien ipurditxe barraxe etxeutzen. Bai. Eta zilape zerak eta tiok eta enkanbio itxezituen holan zerakin, zela da, sokakin. Sokakin. Bai. Zueik hotzarak eta abar, baina guk ardixei infiteko, usteisek eta itxeko, fate egitzen eta batzak egituen, hartzute egituen eta hori. Itxeko hori ibitxegoen asko. Hoxe, ibitxegoen, untxe zazon eta inguruen fate egitzen, botaten eta gero
itxe goen, lan dut gauza guztiek eta gero formi emunde guzti. Basu asko bildi hartu, gorok basuetan da. Haik ez deguen, zesta egon bulkea sartzen zitula. Hor gaztaini egon gara, hau dikearri. Eta honbe bajak, baina zesta egon eta ondo parte dut dira. Norratzen egin, baina haik. Baita hori txarpatik ero lurreti datorren zeetik izan bizan bestela, urteten bauen aharretik urtenikoek ipuli ikutzen hauen. Osea, uste isek eta itxeko. Aportu itxezan. Orduen, zeetik etorbizan, txaratik emoruen, ez da izu lurreti datorren, zea landarie izetezan zanuena bestela, kipule antzar oso zer ekutzen hauen, da aportu itxezan hormi emutekuen. Nik leixarrakin txistuek, txilibitu egiteziela bai, baina gaztainiaz behitxure honez bai. Baite. Baina, karo, izen bizien Ernemu Barrisek eta Samur azalak entzekakuenak. Eta estakak, ez da hone esan. Estakak ere oso importante ziren gaztaina egurrek estaka itxeko. Ontia eta isok eta ondo errek eta pino ondo erreta da gaunteko gara tira, Hage, horrazizek, itxuten erretako hageaketako gan, da hamzto guizaten juia. Hori lehen hau mugarrexe ipurritzen, iketza hote dut ziren. Aztu nukteketan. Hotutan, seinalean, mugarrexe angura zama, dago. Telie edo hori tira, nik istakak txine itxegitxua dugu eta garraitea itxot nudu ipurrixe gara. Temor da, untago. Azpiko Genaro, alako geuken, gaztainan porren zuluek, han kortauruko han errekazinako zerien, alako zituan. Genaro zan, ez? Erlezainen. Eta hori bestie dugun hoi, elgira zoizela errataisek esateakon, han dana horlako txikin beteta, baina pilue, erlateixe asko hauen eta dana horlako txikin beteta hauen. Amak, askotan esatezkun, fan, tiestu entzako eta lurrek arte. Eta esate hauen, onena, lur honena zala horrek gaztaina esaten duzuna utzi dazenak, hango barruko lurre, zala tiestontzako onena. Eta gu bere guztu etxiarren ebiltzaitzen topetan. Gaztaina Moskolak berape zatzetara fan aurretik onenak emunde eukite zituen. Gaztainien aprobetxamentuen buruz, hemen itxu etxuat entzun bentzenik, eta gaztainako eskola gurien bentzet dana aparteta zoan. Eta gero pitxe zoan egur nahiko zendue baten gainien, eta oin etxatak akortan izena, pala bat izate zoan kirtenezko egurra, da eskuzko matxaka hori diketa hau zango, da koskola dana matxaka hau zoan, da guardeta zoan irixendako eta astundako. Lehenengo irixek, astue el último esto. Gaur egunia astu ondo bizitxo, baina orduan gai hortan nahiko larri, da lana inbier. Koskola dana aprotxetetan guri. Da, pentsu moruen, emuteakoan irixei, hoize itzen dani zaiz eta zela gordetazan dana, txarrixen dako eta irixen dako. Da hori moskolokin nahaztuta. Lehenengo aprobetxamentu ondo kendute, Irura baskati pasau, da sobretan dana zatzeta. 2024ko zemendixen 25, Arientza Etxebarriko Lastakamaran, gaztaina kontuek izen zien nauzi. Gaztaina jatien kontuen buruz, ez dut esan, gure nauke esatie gurien egunero jatezan, da neu mutikotan ximelan itzen, emuru flaku, da itxek esate usten, gaztaina sasoien apurba mejora bitzen itzela. Berandu gabitzen susmue dauku. Ahaztute da azenak asko badiebe, danon artien gaztainien inguruko kontu batzuk ekarritu gogora.
Hori ikusten honik, ze pasan duen duk eta zenbat ikizin dugun. Da, hori ikusten dut, hori ginok ez da ikusi behin gure, ez da gauza bat dugu errez dago. Apura normala ikusten bat bine. Hori peko txoi bahaltu dute mehiago eta gazti, txai bixarot ziul, batek ezauztan, ezauztan, behar hori gauza gutitxu hori ikizit jo, oin, pena egola, oin, pena hori gauza ez ikizti, oin da bilela, oin antzien. Bueno, behan du, baina, bueno. Hor egunien jaso ahal izan gituen gaztaina kontuek eta geixau hemen daukotzue jasota.